Bueno, mamá de Carmen, orain entzungo dozu Josu Txaburu, Elorrioko Institutotik auspa proiektua. Ikusiko dozu ikasle hoiak auspa proiektua. Erratzaldean, eh? Nik ez dut ekarri ez, eh? Zake, ia bos minututan, zelan demontre lortzen duten, nahi dudan azaltzia. Lehenengo eta behin, klabe batzuk, bai? Auspoa proiektua. DBH-ko ikastetxeetan, bakarrik. Laugarren urtea, ez da ginola ditu, experimentazio proiektu bat, proiektu piloto bat, ala ganorabeko batzuk, zeo zer egin nahian. Laugarren ikasturtea, eta gu laugarren ikasturtean gaudia. Hasieran 13 ikastetxe hasi ginen. Orain 28. Beste klabe bat. Hala, auspoa zer, labur labur esateko, eh? Ze holan asko ez gaituztenak estimatzen, berehala esaten dabena da, gurea etengabeko jarduna dala, eta bere garaian batxilergoa lortu sana, orain DBH-en lortu nahi dugula. Argumento máximo, que parte desde la ignorancia y desde el desconocimiento. Baina, bueno, hemendik be, joski, grabatzen ari dala aprobetxatuz, gehiago ikasi eta jakin nahi duenak erresa dauka. Atea jo eta galdetu. Eta holan zalantza guztiak berehala desagertzen dira. Orduan kontua da, ondo dakizuen moduan batzu behintzat, eta gainera eskuartean daukagon badatorren ikasturteari begira be, oraintxu ere agertzen da DBH-ko ordutegia, egunero izan behar dela goizean lau saio, ordu eta erdi bazkaltzeko, baten batek asmatu ban hori be, inork ez du kuestionatzen, zergatik ordu eta erdi eta ez ordu bete. Bai? Ordu eta erdi zenbat familietan ematen dugu bazkaltzeko, bueno, hausnarketa beste leku batean utziko dugu, ezta? Baina lau saio eta atxaldean beste bi saio. Norbaitek erabaki ban. Guk ostera planteatzen duguna da, zergatik ez. Ulertu ondo. Indar kurrikular hori, disziplinar hori, dauki esen, irakasgai guztiak goiz partera ekarri. Eta ordu bitardietan, bete agintzen dizkiguten, 165 egun da 1050 ordurekin. Baina norbaitek esango lukeen moduan, no konformez kon eso, egiten duguna da oraindik beste 180 ordu gehiago eskaini arratsalde partean. Eta arratsalde partean zer gertatzen da? Zabaltzen dugula borondatezko espazio bat. Ni baino hobeto dakizue, hor nonbait, gure dekretuan, agertzen dela ikasleen autonomia landu behar dugula. Orduan galdera simplea da. Ikasleari espaldin bazaio lekua ematen autonomia garatzeko, nola demontre lantzen ari gara autonomia. Arratzaldea beraz, autonomia espazio bat. Eta horretan, eta horri pintzen eban, ikasle hoiak. Badago baita be, gure kurrikulum eta historia guzti honetan, beste elementu bat, datozen urteetan, beti izan da importantea, baina datozen urteetan oraindik gehiago esplizitatzen dena, eta da, ikaslea izan behar dela protagonista. Bien, ba ikaslea izan behar baldin bada protagonista, kontua da, zelan lortzen dugun, auspoa ez izatea una cosa de mayores hecha para jóvenes. Hau da, ez izatea irakasleok egiten dugun gauza bat, eurei begira, baina beti ulertuz eurek ez dutela ezer aportatzeko. Horregatik nik aurrez nator erantzunarekin. Minutu batean, refleksio hau bakarrik planteatzea baino. Uste dugu, benetan auspoak aurrera egiteko, ondo dagoela, orain arte egin duguna, baina irabazi behar dugun espazioa dela, ikasleak eurek lortu behar daben protagonismoa. Eta ikasleak, talento asko daukiez. Eta ikasleak izan daitezke beste ikasle batzun bidelagun. Eta ikasle batzuk izan daitezke tailer diferenteak emateko gaitasuna daukienak. Eta ikasle hoi asko
auspoa kume izatetik, auspoa kide bihurtu geinkez. Orduan, kontua da, zelan, tatozen urteetan, lortu, benetan, sinisten badugu, ikaslea protagonista izan behar dela, protagonismo hori ikasleari eman behar zaio. Eta ikasleak kapaz dira, sarri askotan, gu iristen ez garen lekuetara, eurek iristeko. Eskerrik asko. Eta Elorriotik, Lekeitiora egingo dugu salto.